egun eta eskerrik asko, guztioi, hemen izatearren. Ia ba, hortaz, titulu gisa, zentsurari buruzko jakin mina zarago, Torraldearen ikerketa lana konpromisoaren zerbitzura. Egi esan da, titulu ambizioso zamarra da. Alegia, askoz gehiago engo litzateke hemen esateko, hemen esango dudana baino. Mugatu egingo dut, eta batez ere, zentsuraren kontuari eta helduko diot. Ia ba, ez dago zalantzarik, eta azaldu da hemen, dagoeneko, baina utziko didazue, gauza batzuk errepikatzen. Zentzura izan dela Joan Mari Torraldearen ikerkairik kutunenetako bat. Zentzura aztertzeari zenbait liburu eta idazki eskaintzea ez gain, bere tesiaren gaia ere egin zuen, gaurko saio honek erakutsi bezala. Ez da harritzekoa gai horrek horrenbeste erakarri izana Joan Mari. Arrazoi sendoak zituen horretarako eta argia direzi zituen zentsurari eskaini zion monografietako batean, 2000 urtean argitaraturiko Artaziak liburuan, luzetxoa bada ere utziko didazue aipua osorik irakurtzen, merezi du eta orain, Torraldearen beraren hitzak dira. Zergatik interesatu nahi zen hainbeste zentsura dela eta ez dela. Arrazoi bat baino gehiago dago. Bat, eta agian nagusia, zentsura jasan izana izan daiteke. Idazle gisa eta jakin eta nahitasunako arduradun gisa. Unerik gorena niretzat, 1939koa izan zen, Fraga Iribarnek ministro gisa azkenetan zegoenean jakin aldizkaria debekatu zuenekoa. Hantxe berriki esan den bezala. Bigarren arrazoi bat ere bada, nire lan profesionalarekin du zerikusia, liburuaren munduaz interesatu naiz aspalditik eta frankismo garai osoan etengabe egin dut topo zentsurarekin. Beti pentsatu izan dut, zentzurak, askatasunik ezak, eragin handia behar duela izan. Sorkuntzan bezala, autozentzura oroz gain, liburuaren prozesu osoan. Gaia, espreski harakatu dudanean, baietz ikusi dut. Eta azkenik, soziolinguistikaren alorrean egin ditudan inkurtsioetan bestalde, maiz agertzen da zentsura. Frankismoaren hizkuntz politikan euskarak ez du lekurik, ez du funtzio kulturalik, eta horren ondorioz hartzen diren erabaki administratiboek eragin negatiboa dute euskal argitalpenetan. Arazo honek ere, askok eskatu izan nau beti. Onaino, Torraldearen beraren hitzak. Agerikoa da, hortxe bertan zentzura etzela berarentzat kezka intelektual hutsa, baizik eta zuzenean pairatu behar izan zuen esperientzia, kalte zuzena egiten ziona bere lanari eta berak euskal kulturaren alde hartutako konpromisoari. Baina orokorrean, sorkuntza prozesuarentzat ere ezin kaltegarriagoa zela nabarmen ikusten zuen, eta azkenik hizkuntzak izan behar lukeen funtzio kulturala garatzeko oztopoak ere zentzuraren kalte nagusiren artekotzat zituen. Zentzuraren eta autozentzuraren gaineko kezka nabarmena da dagoeneko euskal idazleak gaur goiztiarrean, 1977an, oraintxe bertan esan den bezala, liburuan bertan ere. Jardunean ziren idazlei egindako elkarrizketetan, zentzura ere ageri den idazleek aipatzen zituzten arazo ugarien artean. Erantzun horietan oinarriturik Torraldaik bere ondorioak atera zituen, frankismoaren amaierako aldi hartan ezinbestekoak. Berriro ere, Torraldaren hitzak dira hauek. Zentzurak uste baino sakonago kutsatu du ene ustetan euskal kultura. Izan ere, legezko zentsura horrek autozentsurara behartzen du idazlea iturburuko zentsurara. Hauzia ez da soilik obraren bat argitara gabe ustea, guraizen kausaz, aitzitik grabeena, larriena, jaio ere gabe gelditzen dena da. Zentzurak hori dakar. Zentzurak badu bigarren ondorio bat ere, oraindik ere, Torralderen hitzak dira. Hizkuntza osoki jotzen duena, hizkuntza paraboliko bat jaio da Euskal Herrian. Hots, gauzak aurrez aurre izendatu beharrean, zeharka aipatzea. Zentzura pasadesan, esan gabe esatea, erdizka esanez, iradokiz, idaztea beti, enteraturak eta listuak soilik, ulertzeko egiazko arriskuarekin. Iket nunk, hemengo egoeraz mintzatzean hitzez kanpokoak ari izanez, garai batean Kurdistango burrukaz idaztea, Euskal Herriaz idaztea zen, Argeliako askatasun burrukarekin Euskal Herriko adierazi nahi izan zen, eta abar. Gure artean, sarri ikusten den estilo eliptiko eta lurpekoaren errua zentsuraren ere bada. Honaino, Torraldearen hitzak. Liburu horretan bertan argitaletxeek jasandako zentzura eta autozentzura egoak ere azaltzen ziren halaber.
Eta denak ziren orduan pilpilean eta euskal kulturaren sorreran eta zabalkundean ari zirenek indarkeria horren jasarpen goria nozitzen zuten. 1987ko euskal kultura gaur liburuan ere nahitaezkoa izan zuen berriro frankismoaren aldiko zentsuraren auziari heltzea, bai eta auzi horretan sakondu beharra justifikatzea. Eta Torreldaren hitzak berriro. Zentsura kontutan luze aritu naiz, badakit, alferrik ez delakoan nago. Garai honetako kultur jarduera balioztatzerakoan, ukaezina baita politika administratiboaren baldintza erabakiorra nolabaiteko zehaztasunez ezagutzea. Nonbaiten esan da utzi beharra dago, gero etengabe itzulinguruan ibili beharrik ez izateko. Honaino, Torrelderen hitzak. Hala ere, badago berrikuntza aipagarri bat euskal kultura gaur honetan, zentzurari dagokionez. Aurrekoetan ez bezala, hemen zentzuraren auzia ikuspegi historiko luzeagoz landuta ageri da, eta laster el libro negro del euskera liburuan erakutziko diren datuetatik asko txartatu eta aztertu dira dagoeneko. 18. mendetik aurrera, euskerazko liburugintzak aurkitu dituen oztopo gaindiezinak, tarte batez behintzat nabarmenduko dira, ondo dokumentaturiko bi kasuren bitartez. Jesuiten iraiztearen aitzakiaz buruturiko euskal liburugintzaren debekua, eta mogelek izandako arazoak bere liburuetako bi behintzat argitaratzeko. Egin dezagun geldialdi bat kasuetariko bakoitzean, euskal literaturaren eta kulturaren historia moldatzeko orduan zentsura faktore erabakigarria izan denez gero. Zentsura instituzionalizazio bidean ageri da 16. mendetik behintzat eta 18. esarrita dago. Zentsurak estatuaren eta erlijioaren boteren interbentzio erakusten duen heinean, alor literarioak beste bi alor horiei zordien heteronomia edo menpekotasuna agerian uzten du. Esandakoaz gain, zentsura mezenazgoaren eta idazle eskubideen ifrentzutzat ere jo liteke. Bialak, burdio jarraituz, esandako ideia bata. 18. mendeko Euskal Herri penintsularrean ere, estatu eta eliza zentsuren eragina nabarmena izan zen. Elizaren zentsura, inkisizioaren bitartez bideratzen zen, dena den Borboien politika erregalista zela eta inkisizioaren ohiko zentsura zereginetako batzuk monarkiaren gobernuak bereganatu zituen, edo beronen tokian tokiko ordezkaritzak. Monarkiaren gobernuak eta haien ordezkariek 17. mendera arteko euskal liburugintzan izandako eragina ez da erraz neurtzekoa. Hala ere, gogoangarria da Mitxelenak esandakoa, Mitxelena hitzak datoz orain, euskal literaturaren bereizgarri orokorrak hitzaldian. Erregimen zaharreko foru erakundeek liburugintzan zuten eskumen gabezia dela eta orain Mitxelenaren hitzak. Uste dut komeni dela horrelako gauzak aipatzen diren baino gehiagotan aipatzea. Aspaldi esan zuen Aita Donostiak gure artean, gure juntek, biltzarrek, batzar nagusiek, ez zutela liburu eta iskribu kontuan inolako eskurik, esku osoa korregidoreak zuela. Honaino, Mitxelenen hitzak. Mitxelenak berak ere, ez zuen halako aipamenik egin bere euskal literaturaren historian, liburu hori idatzi zuenean, zentsura frankista indarbetean zegoenez, gero, eta Torreeldaik hausnartu bezala, zentsurak ez du bere buruaren berririk ematen. Baina Mitxelenak ez zuen salaketa horretarako aukerarik galdu, zentsura zerbait lasaitu zenean. Oraindik ere, euskal literaturaren historiografian zentsuraren eraginari arreta handiagoa jarri beharko litzaiokeelakoan gaude. 18. mendetik aurrera ostera, estatuaren interbentzioa ageri-agerikoa da eta zehazki dokumentatua. Inkisizioa jo izan da kulturaren kontrolerako galbaen nagusitzat, baina berriki gobernuaren kontrol gaitasuna ere azpimarratu da. Zentsurak, eta batez ere hori egiten zen, baimenen bitartez, alegia, baimendu ez baimendu liburuak argitaratzea. Eta hori estatuaren menpe, estatu gobernuaren menpe zegoen. Zentsurak gorakada unebi izan zituen 18. mendean zehar, eskilatxearen kontrako matxinada saioa eta Frantziako iraultzaren garaia. Euskal letrei dagokienez, estatuaren zentsura jesuiten patuari lotuta dago, baina era berean eta behar bada bide batez, zentsura neurri horrek euskarazko liburuguntza osoari eragin dio. Euskal herri penintsularrean bintzat. Eremu honetan, Iruña zen 18. mendean euskarazko argitalpenean gune nagusia. 1776an, eskilatxaren kontrako matxinadaren urte berean, zeinaren erroduntzat jesuitak jo baitzituen monarkiaren gobernuak,
Kardaberasek San Inazioren bizitzaz idatzitako lan argitaratu nahi zuelarik, Iruñean bertan, Nafarroako kontseiluak Martin de Urriza Dominikoari zentzuratu zezala eskatu zion. Urrizaren epaiak lanaren bertuteak laudatu zituen, bai edukiren aldetik eta bai hizkuntzarenetik. Eta hortaz, argitaratzea gomendatu zuen. Artean baina, Nafarroako kontseiluak Arandako konde gobernuburuari argitalpen egitasmoaren eta egitasmo beronen kontrako erabakiaren berri eman zion. Arandakoak Nafarroako kontseiluaren erabakia berretsi ez ezik, euskarazko argitalpen guztietan ere edatu zuen. Alegia, urte horretatik aurrera, tarte luze batez, euskaraz ezin izan zen argitaratu ezer. Nafarroako kontseiluak eragozpenik gabe onartu zuen Arandaren debekua, Iruñeko 6 inprimatzaileei gobernuburuaren erabakiaren berri jaso izana sinarazi zitzaien, bai eta debekua usteak ekarriko lituzkeen zigorraren berri jaso izana ere. Inprimatzaile horien artean Antonio Castilla zen. Honek inprimatu zituen jesuiten libururik gehienak iraizpena baino lehen. Horien artean Kardaberasen eta Mendibururen argitalpen ugari ziren. 1757 eta 1776 urte bitartean, Kastillak inprimaturiko 23 lanetatik 16 jesuitak ziren eta denak euskarazkoak bat izan ezik. Arandakoaren debekuak eta jesuiten iraizpenak hegoaldeko euskal literatura ziberriari egindako kaltea hain da agerikoa ezen gehiago azpimarratu beharrik ere ez dagoen. Hala ere, 18. mendeko estatu zentsura aztergai duen bibliografia Espainiar garaikideak ez dio aipamenik txikiena ere egiten Arandakoaren debekuari. Ez da gartzen, asko aztertu da, 18. mendeko zentsura makinaria guztia nola zebilen, baina ez dute aipatzen. Euskarazko lanak argitaratzaren kontra Arandak ezarritako debekuak gainera luze jo omen zuen jesuita ez zirenengan ere eragina izateraino. Juan Antonio Mogelek konfesio eta komunioko sakramentuen gainean erakasteak Iruñen argitaratu nahi izan zituenean, berriro ere Nafarroako kontseiluaren ezetza jaso zuen. Carlos Laugarrenaren ministro zen Urkijo Bilbotarraren gana laguntza eske zuzenduta, honek erregearen agindu bat lortu zuen Mogelen liburua argitara zedin eta bide batez euskarazko liburuak argitaratzeko ere bai. Azkenean, 1800 Eskerroren alarguntxeak inprimatu zuen, 1776an Arandakoaren debekuaren berri jaso izana sinatu behar izan zutenen arteko lehenak zerrendan Kastilloren aurretik. Nafarroan berriro ere, euskal liburuak argitaratzeko baimena lortu arren, Mogelen lanak aurrerantzean Tolosan eta Gasteizen inprimatu ziren. Dena den, argitaratu gabe gelditutakoak, ez ziren gutxi izan, batzuk babes edotan diru laguntza lortu ezin da, baina zentzuraren eraginez ere bai, seguruenik. Horixe gertatu omen zitzaion Peru Abarka sailkagaitzari, generaldetik. Lana prest zeukan Xemeingo erretoreak 1802 urte inguruan, baina ez zuen lortu legezko baimena argitara zedin. Ez da harritzekoa, baimen gabezia horri zentzuraren kutsu hartu izana auzia aztertu duten zenbait ikertzaileak. Besteak beste, Torraldaik berak ere bai euskal kultura gaur liburu horretan. Kardaberasen eta Mogelen kasuen parekotzat jotzen da Gerrikoren Kristinau doktrina guztiaren esplikazioaren saiakerari gertaturikoa, zeinak zentzuraz gain, gerra giroa eta mezenazko gabezia pairatu behar izan zituen inprimategirako bidean Torrealdaixeki azaldu bezala. Gogoratu beharrekoa da halaber, estatu eraikuntzari atxikitako zurranbilo zentripetoak, ez zuela soilik jo euskarazko lanetan, baizik eta euskal diferentzia azpimarratu duten guztietan, gaztelaniaz idatzitakoak izanik ere. Horien artekoak dira, zuzenbidearen eta historiografiaren eremuan Jose Zermenduik identifikatu dituenak. Fontetxa Salazarrek Bizkaiko Furuaz idatzitakoa, edota Landazurirena euskal lurraldeen historiari buruzkoak eta bar. Euskal Herriaren adizkiden elkartea bera ere, ez zegoen estatu zentsuraren eraginetik kanpo nazio identitateari buruzko gaiei zegokienean. Hiru probintzien historia nazionala idatzia zutela, argitaratzeko eskabidea Gaztelako Kontseiluari zuzendurik, honek
Real Academia de la Historia erakundiari zentsura egitea eskatu zion. Akademia horrek ordea, ez zion aurrera biderik eman inprimatze prozesuari. Gobernuaren zentzurak batzarren estatutuetan ere jo zuen, 3 probintzien arteko bateratze egitasmoari buruzko aipamen oro kenduarazi baitzuen gobernu auzietan muturra sartzea zelakoan. Izan ere, ohore eta ospe iturri zen adiskiden batzarra bezalako erakundeetako bazkidetza, baina Real Academia tituluaren eta beronek zekarren diru laguntzaren truke monarkiak erakunde horien kontrol ideologikoa ziurtatzen zuen. Azkenik, ezin ahaztu Larramendiren kasua ere. Carlos Hirugarrenaren erregeldiaren hasieratik bertatik, jesuitak neurriak hartzen hasiak ziren, errege berriak maite ez zituela susmatuta, eskilatxaren kontrako matxinadaren errudunak zirelakoan. Baina lehenagotik ere Larramendi jakitun zen, berak idatzitako zenbait lani, zentsuraren pareko oztopo politikoak jarri zitzaizkiela. Larramendien beraren hitzak dira, dejo otros escritos que dispuestos para la prensa están estancados por motivos políticos. Berak argi zeukan hori. Horien artean bi izan dira bereziki arriskututzat jotakoak. Koreografia de Gipuzkoa ospetsuak, jesuiten barne zentzura bera ere gainditu ez, eta inprimatu gabe gelditu behar izan zuen 1882 arte. Gainera, Larramendi hil eta gero ere jesuita buruek eginalak egin zituzten isilpean gordetzeko conferencias curiosas políticas legales y morales sobre los fueros de la muy noble y muy leal provincia de Gipuzkoa, izeneko lan provokatzailea, beste arrazoi askoren artean Euskal Herri bildu eta independentearen aukera eztabaidatzen zuelako. Azkenean, Telletxe Idigora zen, aurkikuntzari esker argitaratu zen, 1983an, 18. mende erdialdean idatzita bazegoen ere. Gogoan izan beharrekoa da, liburu horiek euskaraz idatzitako pasarte aipagarriak dituztela. Zentzuraren eta autozentzuraren auziarekin lotu beharrekoak lirateke, omerta delakoaren parekotzat jo litezken isiltasun kasua zenak. Horien artekoak genuke, Iruñeako jesuiten ikastetxean koadjutori izandako Juan Bautista Gamiz Arabarraren eskuizkribu xumearekin gertatua. Eta 1980 urtean Goikoetxeak azkenik argitaratu zuena. Isiltasun hori bereziki deigarria egiten da kontrarreformari atxikitako euskal idazleek literatura profanoren aurrean erakusten dutenean, bereziki maitasunezko literaturaren aurrean. Zalantza gutxi egin dezakegu zentzura politikoa pareatu zutuen Larramendik Etxepareren liburua ezagutu zuela. Baina ez du behin ere aipatzen, ez onerako ez txarrerako. Zorionez, Etxepare beste bide batzuetatik ezagutarizi da, baina memoria gabezia erabatekoa izan da, ezustean eta papatean agertu diren beste batzuen kasuan. Horien artekoa dira, Perez de la Sarraga, edo Alsola eta Muntxaraz, besteak beste. Halakoengatik, eta hemen aipatu ez diren beste arrazoi batzuengatik, atera zuen Torrealdaik euskal kulturaz honako irudia. Eta berriro ere, Torrealdaren hitzak dira. Badirudi etena austura dela euskal kulturgintzaren ezaugarrietako bat. Nekez adieraz genezake grafiko baten bidez egin nahi izanez gero, euskal kultura etengabeko lerro zuzen baten modura. Zuzena barik, hautsia, etena, ebakia, gora bera handikoa aterako litzaiguke grafikoan lerro hori. Euskal kultura gaur liburuan idatzi zuen. Asedio euskara liburuan, 2018koa dugu hau, azkenetariko bat, bera bizizela, Torrealdaik errebizionismoaren eta ideologia supremazistaren aldibetean garela salatu zuen, ibilbide luzeko eta ondorio sakoneko errepresioa ukatzen zuen zurronbilo zentralistaren eraginpean, bai eta horri aurre egin beharra ere. Gogoratu da, oraintzu ere, baina ez dago gaizki, berriro aipatzea. Horretarako, tresnen artean Joseba Intxaustik El libro negro del euskera liburuari egindako erreseñan esandakoa jaso zuen. Liburu horretan bildutako testuen ezagutza nahitaezko memoriarik eta zela euskal komunitatearentzat, egungo egoera soziolinguistikoa ulertzeko, bai eta komunitate horrek bere iraganaz duen pertzepzio ere ulertzeko. Gaztelaniaz idatzita daude, gutxi asko moldatu ditut, baina Intxaustiren ideia da. Euskararen inposizioa salatzen duen errebizionismo horren kontra, alekiak gaur egun, oraindik ere, euskararen inposizioaren ideia hori
dabil, ez da, borborrean, entzuten dugu oraindik ere. Asedio el euskera liburuari Moreno Cabrerak egindako hitzaurrean argi utzi zuen estatu hizkuntzen inposizioa biolentzia instituzional psikologikoaren bai eta fisikoaren bitartez gertatu zela. Hortaz, nahi eta nahi ez, geure buruari zor diogu memoriarik eta hori traumatikoa, zor diogun memoriarik eta hori traumatikoa izango da. Zentzura bezalako neurriak nork erabili ahal izan dituen eta nola erabili dituen argitu beharra dago, iragan traumatiko horri behar bezala aurre egingo bazaio. Memoria ariketa horretan, Torraeldaren liburu berri honen argitaratzea osagai ezinbestekoa da. Amaitzeko, eskerrik asko Jakin Fundazioari eta Deustuko Unibertsitatearen Euskal Gaien Institutuari saio honetan izateko gonbidapenagatik. Eta zuei guztioi hona etortzeagatik. Eskerrik asko. Zinez interesgarria. Bueno, nik PowerPoint bat baliatuko dut, batez ere irudiak ikusiko ditugulako, eta ez dagolako bestela modurik irudiak ikusteko. Bueno, lehen esan dizuet kronika bat egingo dudala, pixka bat bereziki gure ikertaldeak Joan Mariren gandik jaso duen, eta nola gidatu gaituen maila hortan intelektualki eta zezor akademiko diogun. Historia azten da, 3 ikerketa proiektu eskatzen ditugunean, 2006an, planteatzen da taldean bereziki zentsura ikertuko dugula, taldea martxan dago 2013-tik, memoria historikoa literatura iberiarretan izena du, eta bereziki iragan, memoria historikoaren errepresentazioak aztertzen ditugu arte desberdinetan, dela borroka armatuarenak, gerra zibilarenak, dena delakoarenak. Proiektu hauen oinarrian dago Joan Mariren lana, esan nahi dudana da, zentsura ikertzeko proposamena egiten dugunean, edo euskal liburugintza ikertzeko proposamena egiten dugunean, ediziogintza, jorratuta dauzkagu eta irakurri eta jarraitzen ditugu. Hemen jartzen dizkizuet, irudi honetan, bereziki, bere liburu ezagunenak, jada aipatu direnak eta ez dituenak errepikatuko, eta bereziki baita ere doktore tesia. Hori guztia kontuan hartutan lanean hasten gara, jakinera joaten gara, berarekin elkartzen gara, oso ondo hartzen gaitu, zentsura ikertu nahi degula esaten diogu, txundituta gelditzen da, zentsura frankista, zuek, unibertsitatean, inori etzaio inoiz interesatu gai hau, nik tesia egin nuenetik. Erantzun bitxia da, doktore tesi bat egiten dalako unibertsitatean ibilbidea egiteko, eta hasteko. Berak, doktore tesia egiten du, erraldoia, itzela, baina argi dauka unibertsitateko bidea ez duela hautatuko. Bere bidea bestea da eta hautu personala da eta konbentzimentu osoz egiten du. 2018an antolatzen dugu nazioarteko kongresua zentsura eta literatura inguruan. Hortxe gaude danok, ikertaldean gaur egun 18 gara, ikertaldea egunero aldatzen da, bereziki jende gaztea gehitzen dalako, hor dauden batzuk jada ez dira ikertaldekoak, eta antolatzen dugu nazioarteko kongresu hau batetik biltzen duena Joan Mariri omenaldi bat, eta omenaldi horretan egiten duguna da bere aitortza akademikoa, eta bestetik gonbidatzen ditugu Estatu Espainiorreko beste nazio eta literaturetako ordezkariak zentsura desberdinez hitz egin dezaten, katalan literaturaren zentsura, galegoa, eta bar. Oso azkar noaz, ez zaituztet gehiegi nekatu nahi. Honek frutu batzuk ematen ditu eta frutu hauetakoak, ekarri ditu liburuak erakutsi behar direlako, ale monografiko batean biltzen dugu kongresuan esandako guztia.
Euskera argitaratzen da, Euskera 2018-62 eta aurkibideari begiratzen badiogu, erraz antzemango duzue zertan gabiltzan ikertaldekok. Ari gara, Juan Mariren obra irakurri eta euskal literaturara aplikatzen, irakurketa berriak eragiten. Omenaldiko testuak ere hemen argitaratzen ditugu, Lourdes Otaegik egiten dion elkarrizketa, Beñat Sarasolaren gidaritzapean bere testuen irakurketa bat egiten dugu, eta lagunak eta ordezkariak eta hainbat jende gonbidatzen dugu omenaldira, eta gero Ana Gandarak bibliografia bat argitaratzen du Juan Mariren lanarena, baina ikerlanen arloan dauzkagu Juan Mariren nolabaiteko ordurarteko liburuak, tesia ez daukagu, oraindik, bai? Ez, bai, badaukagu, ale badaukagu, ni daukat etxean, taldean atal batzu fotokopiatzen ditugu, baina bere lana ezagutzen dugu. Tordun, bere lanetik abiatuta, adibidez, Mikel Aierbek zentsuraren azterketa egiten du, haur besoetakoa, egunero hasten delako edo metro nobelen kasuan. Estilistikoki, ze eragin duen, ez fitxak irakurri, baizik zentsurak ze aldaketa eragiten dituen. Amaia Elizaldek, berak Jon Mirande eri buruzko tesia du, eta Amaia Elizalderen hipotesia hasieratik doktore tesian Josu gaur esandakoaren eildoti doa. Zentsura ari garenean askotaz ere fenomeno zabalagoa eta oso gaurkoa dela. Eta historikoki frogagarria eta frankismoaz haratago joan behar dugula. Euskal kasuan bereziki berak aztertzen du Elizaren zentsura eta Elizaren eragina. Eta Miranderen obran ze ondorio ezagutzen ditugun ondorioak dituen. Ana Gandarak planteatzen du zentsura ikertzeko modu ikasketa kulturalen ildotik, errealitate simbolikoa eta bar aztertuz beste planteamentu bat. Miren Ibarluzea itzulpen ikasketetatik dator eta berak planteatzen du itzulpenak eta ideologia eta zentsura aztertzeko ikerlerro berri bat. Idoia Gereñu gonbidatzen dugu, Euskal Teatroari buruzko tesia du eta zentsura kasuak aztertzen ditu. Ikertaldeko Ismael Manterolak zentsura, frankismoaren zentsura aztertzen du arte plastikoetan. Nahet esan, gure iker taldean ez gara danak literatura arloan diardugunak. Badugu esate baterako antropologia kulturala egiten duena, Pio Perez. Eta Pio Perezek urrengo ale batean hitz egingo du afasiaz eta autozentsuraz. Lourdes Otaegi Gabriel Arestiren poesia aztertzen du, Beñat Sarasolak Orixeren euskaldunak, eta hau aurkezten dugu Euskaltzaindia gonbidatuta, Juan Marirekin eta Miriam Urkia euskaltzainekin, ale hau aurkezten dugu. Ale honetan daukazute, esate baterako nik biziki gogoko dudan artikulo bat, eta da Ane Arrastoak egiten du tesiaren, gaur aurkezten dugun tesiaren erreseina oso zehatza eta oso interesgarria. Eta aipatzen du, hain zuzen, Juan Mariren ibilbidean, zentsura ja ikerlerro importantea zela tesia horretik. Ez arrazoi personalengatik, baizik argitaratuta ditu lanak. Euskararen zapalkuntzaz, zentsura eta literatura baska, 87koa. Eta gero aipatu diran Libro Negro, edo La censura de Franco, y el tema vasco, eta bai. Arrastoaren balorazioan, importantea zait, berak esaten du, zentsuraren azterketan mugarri dela tesi hau, bakana da, azterketa sistematikoa dela. Metodologia dana zehatz-mehatz planteatuta daude, eskerga dela, sinestezina da persona batek, eta gero esplikatuko dizue zergatik, tamaino horretako korpusa berak bakarrik kudeatzea, holako tesirik ez da egiten gaur, inoiz, holakorik ez da egiten. Baina hori bakarrik ez, bi ekarpen funtsezko ditu tesi honek akademiara begira. Asko ditu, baina bi oso importanteak dira. Robert Escarpit, soziologoaren metodologia aplikatzen du lehenengoz euskal literaturan, Escarpit oso modan zegoen, 60etan liburugintza modan jartzen da, ikerketak, bereziki UNESCOk sustatzen ditu.
Frantzian, Bordeleko, oain Bordeaux Montaigne, deitzen diogun unibertsitate horretan, Robert Escarpiten institutu bat sortzen da, eta Sociologie de la Literature liburu bat publikatzen du, eta Juan Marik hitzez hitz jarraitzen du bere planteamendu metodologikoa. Hau da, liburua konsideratzen da produktua, ekoizleak, editorek dute hor arreta handiena hartzen. Egia da, eta Juan Mari berak aitortu zigun, tesia eginda gero, Eskarpiti berari pasatzen dio ale bat eta esaten dio, begira, zure metodologia aplikatuz, zer egin dudan? Bueno, gizonak, izugarrizko pozataz subidoia. Esaten du, ez nabil ni hemen desertuan predikatzen, badago euskaldun bat, tesi itzela egin duela nire metodologiakin. Eta ez dago parekorik, desde luego, Iberiar penintsulan. Hori batetik, beraz, metodologia berri bat aplikatzen du, ez ezaguna. Eta gero, euskal literaturaren historiografiari periodizazio berri bat ere eransten dio. Bere ikuspuntua, Juan Marirena tesi honetan da oso ondo esplikatzen du Ane Arrastoak, funtzionala da. Esplikatu nahi du, euskal liburuak nola funtzionatzen duen euskal gizartearen baitan, eta zentsurak ze oztopo, eta ze eragin itzela duen norabideak aldatzeko garaian. Bigarren liburua argitaratzen duguna, espainolez dago, Zensura y literatura, memorias contestadas. Berlinengo Peter Lang editorialean publikatzen da, eta da, kongresuan egindakoaren nola behiteko emaitza jasotzen ditu, baina haratago doa. 23 atal ditu, 23 egile. Eta egiten da gaur egungo diagnostikoa zentsura frankistaren ikerketei buruz. Esan behar dut, bitartean, hau dana gertatu ala, Juan Marirekin elkartzen garela. Esan nahi dut, niri egokitzen zait, taldean 17 gara, ni joaten naiz, eta berarekin usurbilen atseganean daukagu solasaldia. Dena jakin nahi du. Nola doan ikerketa, nola ari garen fitxak ustutzen Alcalá de Henaresen, ze esan duten beste ikerlariek, nola dagoen gaur egun zentsuraren ikerketa, ze publikatzen dan, zenbat tesi, dena, osea, langilea da eta dauka jakinmin bat, itzela. Dan apartekatzen dugu, etxeko lanak ematen dizkigu, noski, hau egin behar dezute, hau hemendik, hau ez dakizzer, ara joatezetenan, obsesio bat dauka, eta da, bera Alcalá de Henareseko fondoa ustutzen du, baina bera badaki Donostiako delegazioa izan zala erreferentziazko gunea euskarazko liburuen zentsura tratatzeko garaian. Eta berak ez ditu karpeta horiek eskura izan, saiatu da, gobernuaren delegazioara joan da, eta hori izate, topatu itzazue karpeta horiek, txikituko zituzten, baina nonbait. Odun guk segitzen dugu eta artxibo historikatara goaz, Gipuzkoakoan oinatin topatzen dugu besteak beste jakinen zentsura fitxak, itxiera agintzen danean eta txostena, handago, Arabakoan ere, orduan jarraitzen dugu, Bizkaikoa ezin izan dugu, nahi desan, oraindik badago materiala. Liburu honetan, gonbidatzen ditugu katalana, galegoak, gaztelania, espainolak gaztelaniaz idazten den literaturan aditua direnak, eta egiten dugu hausnarketa bat. Baita ere egiten diogu aitortza bat, ez bakarrik Torrealdairi, baizik bere adiskide min izan zen Gallofre, Maria Josepa Gallofre. Honek zentsura katalana aztertu zuen, eta elkarrekin topo egite zuten Alkalan, baina esatezun, Gallofre ez da ondo sartu, Marijo, ez da ondo sartzen, oso aserre doa katalana, da bakizu, euskaldunok, berak ez dakigu nola lortzen du barruan sartzea. Alcalá de Henaresen dana, eta guain hitzein dut, dago antolatua traba, obstakulo, karrera handi bada, fitxetara iristeko. Baina Juan Marik lortzen du, inork lortu ez duena, inoiz. Eta da, metaforikoki itzegin da, piztiaren tripetan egiten du lan, ez sarreran, baizik barruan, artxiboak dauden lekutan, hori lortzen du 4 urtetan. Harrigarria. Orduan, egiten diogu omenaldia, eta liburu honetan daude gaur egun zentsura ikertzen duten
akademiko ezagun eta handienak. Fernando Larraz, Alcalá de Henaresekoa, harremana eduki dugu, bereziki Miren Ibarluzea, Maia eta Anaren bitartez, Paula Martínez, Berta Muñoz Kaliz, antzerkia ikertzen duena, eta gero Joan Oleza. Eta gero dator, nolabait, gure ekarpena dana. Gure helburua zan hasieratik, Juan Marik esandakoaren ildotik, Franco hil osteko urte horietako zentsura ikertzea. Bai? Euskal Liburuaren frankismo osteko zentsura, hori da azkeneko ekarpena EHUn argitaratzen dugu, Ana Gandara da editore, berrian aurkezten dugu, eta Juan Mariri eskenia dago liburua goiti bera. Hemen daukazue berak bidalitako mezuetako bat, mezu hau Mireni bidalizion, Ibarluzeari, eta hau esate zuen, agara zoaztela jakiteak nolabait gaztetu egiten hau, garaiaiek gogora ekarriz, urte sasoi honetan izan hori nintzen bertan, 4 urtez, konta idazu bueltakoan nola joan zaizuen. Sekulako jakin mina dut, eta jakin nahi zuen. Dena jakin nahi zuen, eta berarekin partekatu genituen datu guztiak. Ze helburu dugu hemen? Juan Marik izaten du aparatuak 83 arte irauten duela, eta zentsurak. Gu jakin nahi genuen bereziki zer duen bereizgarri urte hauetako zentsurak, esandako guztiarekin konparatuta. Eta badaude bereizgarriak, eta bereziki bat oso nagusiata da, haur eta gazte literaturak hartzen duen protagonismoa. Zentsurak begiz jota daukana da, kasu hontan euskarazko haur eta gazte literatura, zuzenean ikastolen mugimenduarekin lotuta dagonat euskal alfabetatze eta hezkuntza sistema berriarekin. Hortxe dago jomuga. Baita ere argitaletxen zensoa. 12 bidaia egiten ditugu, zuek pentsazazue, Juan Marik berak bakarrik 4 urtetan egiten du ustuketa. Gu gara 15, hemen daude izenak, bai, eta egiten ditugu 12 bidaia. 12 bidaia horretan ustutzen dugu exhaustiboki, esan nahi dut. Epe honetako fitxa guztiak begiratzen ditugu. Juan Marik egiten du hurbilpen, berak begiz jota ditu idazle batzuk, eta 2000 fitxa inguru, bai, baloratzen ditu, guk 555, baino tanak begiratzen ditugu. Eta zailtasunak horrazten dira. Ordutegia goizekoa da, egunean kaja kopuru konkretu mugatu bat konsultatu dezakezu, eta gero, badaude zerrendak, ez dirana publikoak. Badaude izenburuak gaizki jarrita, orduan txekieraren antzeko izenburuak ikusten ditugunean, badakigu euskara dela eta kaja horiek ere eskatu egiten ditugu. Orduan egiten dugu ustuketa oso exhaustiboa. Gaur egunean, orain momentu honetan arratsaldez ere irekitzen dute, eta badirudi kaja mugarik ez dagoela, baina guk topo egin genuen, kaja kopuruarekin, orduan, miresten genuen, Juan Mari esaten genuen, baina gizona, 2000 fitxa zu bakarrik eta barruan, baina nola harrigarria da. Orduan konturatzen zara ze lan dagoen atzean. Eta lan, ez da lan atsegina, lan zikina da. Hau da lan zikina. Zentsorek 3 alderdi hartzen dituzte kontuan, noski ideologia, separatismo delakoa, morala eta genero politika. Oso importantea. Haur eta gazte literaturan, maskulinitate hegemonikoen iraupena. Genero politika, eta moralean sartzen dira zuzenean. Azken legea badakigu 77koa dela, zentsurarekin lotutakoa, 78an indargabetzen dena, eta 83an desagertzen da kontua. Hemen daukazue fitxa bat, ze askotan hitz egiten dugu, fitxak, zentsura fitxak. Guk 555 fitxa horiek igo ditugu gure webgunera, irekian dago, konsulta ditzakezue denak. Ados, kasu honetan 100 metrori buruzko fitxa ezaguna da, denunciable, noski. Liburuaren aurkibidean pixka bat ikusteko ze ikertu dugun edo zer den desberdin edo ze ikasi dugun Juan Mariren gandik. Datu importante bat, ez dut esan. Adibidez, liburu honetan Juan Mari 150 aldiz aipatzen da. Ze esango zuten, ke tonteria.
Ez. Esan, liburuak badaude, baina ikerlanak irauten dute baldin eta gure ikerlaren abia puntu badira. Palmariren lanak irauten du aipatu, aintzat hartu eta errepikatzen badugu. Eta hori da unibertsitateko irakasleon eta ikerlarion lana. Katea ez dadila eten esaten dugunean ez da ezagutzea, baizik da aintzat hartzea. Aintzat hartzen dugu, eta liburu honetan ere, dago barra, Juan Maisuaren esana. Eta hori da benetan aintzat hartzea, ikerlan bat. Amaia Elizaldek eta Ismael Manterolak legedi berria aztertzen dute, eta bereziki horta gazte literatura eta argitaletxeen kontrolari nola eragiten dion, Izaro Arroitak eta Miren Ibarluzeak itzulpena eta zentsura aztertzen dute. Itzulpena giltzarri da, ze itzuli Euskara ez dute ulertzen, 2 irakurle bakarri daude Euskara dakitenak Madriden. Orduan itzulpenetik pasatzen da dena. Ados, torgun da, giltzarri. Aurta gazte literatura ikertzen dute Ane Arrastoa, Nagore Fernandez eta Ainhoa Urzelaik, kapitulo luzeena da, eta produkzioan ere garrantzia handia dulako. Helduei zuzendutako euskarazko liburuen analisi estilistikoa egiten dute, kritikoa Mikel Ayerbe eta Beñat Sarasolak, Ana Gandarak liburuen zentsura zenbakitan, eta grafikoak eta bar eskaintzen dizkigu. Ez naiz gehiegi luzatuko. Interesantea da, adibidez, Registro de Empresas Editoriales, Juan Marik bildu ez zuena, guk bildu dugula. Eta ustuta daukagu registroa. Hau altxorba da, zergatik. Euskal argitaletxe garaikideen sorreran dauden personak, eta harrigarria da, baina datu ireki fitxa polizialak, ja, altxata daude. Orduan ikusten duzu, euskal kulturako pertsona maite eta seinalatuak, laboa bat, bai, zenbat argitaletxetan dirua jarri zuen, eta zenbat jarri zuen. Altxata daude eta nortasun agiriak eta azaltzen dira. Hor, flipatuta nago, ze jende bat bizirik dago. Odun kopuruak azaltzen dira, eta azaltzen dira, fitxa polizialak, persekuzio polizialak, ze jazarpen zuten argitaletxetako kidea, bai? Odun, registro honetan, koloretan daukazue taulan, hasieran registrora aurkezten ziren 76tik aurrera, argitaletxe mordoska bat, gero eta gutxiago, biztan da. Hau zer da, itzulpenen nolabaiteko igoera eta jetxiera, horiz daukazute itzulpenen garrantzia nola igotzen den. Helduen literaturan obsesio berdinak edo berak errepikatzen dira, poesia da arazo iturri, oraindik, poesia jomugan daukate, antzerkia ere bai, eta egia da 77tik aurrera hainbat argitaletxek liburuak zentsurara edo depositoa aurkezteari uko egiten diotela, eta beste batzuk hasieratik, hor dago bezalakoak, bai? 77-78 artean 50 liburu urteko aurkezten dira, eta hori jaisten doa, dudarik gabe, malgutzen doalako urteak aurrera egin ahala, bai? Argitara emandako liburuekin konparatuta argi dago argitalpengintza igo egiten dela eta depositora presentatzen dira gutxi. Irakurleak 2 dira, Juan Marik ondo begiz jo zituenak eta ezagutzen zituenak. Jose Luis Albizu eta Antonio Albizu. Zenbaki desberdinen atzean eskutatzen dira eta letra baten atzean. Ez gendun, ezin da esan, ez dakit gauza positiborik esan daiteken zentsore bati buruz. Borrero bati buruz ezin esan daiteken bezala. Baina gaztelaniago literaturan esan izan dute aditu batzuk, zentsore hori zekultoa zan, zenbazekin, egin zituen ohar batzuk, hau esan zunean arrazoizun, ez da gure kasua. Ez nuke esango literatura ezagutza hundirik zutenik eta euskara kompetentzia oso kaskarra. Orduan, filtroa hau da, eta da oso filtro txarra. Hori esan egin behar da, bale? Argudiok jarraitzen dute, adominen, sastre, hortzi eta bar begiz jota daude, bai?
Eta aldatzen dana da urte hauetan, hau da, 75etik aurrera, naiz eta irakurleek txosten negatiboa egin, goikoek badakite araudia aplikatuz ezin diala atzera bota eta aldatu dituzte txostenak. Hori da ikusten dugun beste kontu bat. Esate baterako dialektikaz eta kulturaz, Eusebio Osarena, lektore edo irakurleak egiten du txosten oso negatiboa, denunciable dela esaten du, inspirado en un análisis de tipo marxista, no puede permitirse por su implicación política, bla, bla, bla. Baina dictamen, iristen danean, tras cambio de impresiones con el lector, deducimos que la obra se limita con una óptica marxista, opiniones más o menos discutibles, pero de un tono aceptable y sin gravedad como para proceder a la denuncia. Beraz, ezin dituzte denuntziatu, egun atze egiten dute. Irakurlek segitzen dute, txostenak egiten, baina araudiak ez ditu babesten. Haur eta gazte literatura da genero izarra, urte hauetan, eta guretzat euskal literaturaren sistemaren autonomizazioan giltzarri da, 255 txosten daude, eta ikusten da, ze portzentai altuan diran haur eta gazte literaturakoak eta ze urtetan, bai, narratiba liburua dira gehienak, itzulpenak izugarrizko garrantzia du haur eta gazte literaturan, originalen bezain beste, eta egia da euskal editoreek, argitaletxek, estatukoek baino lehenago uzten diote liburuak aurkezteari. Bueno, ezin naiz gehiegi luzatu, mapa hauek ematen dute problema. Zazpiak bat, edo Euskal Herriaren mapak, hau da, irudietan ere zentsura oso zorrotza da. Orduan, ze irudikatzen dezun, zentsuratzen da. Esandakoa, pixkat azeleratuko dut. Oztopoak beti dira, edo alderdi ikonografikoak, edo gai politikoak, edo moralak. Lan zoragarri bat hemen, Buruntzazpian, Lourdes Iriondorena. Obra ingenua, es moralizante, los consejos de hacer el bien, ayudar al prójimo, los juegos, las hadas y demonios, en forma de un conjunto de fondos educativos generalistas. Alderdi ona da, morala beti da ona. Zensore batek nahi du, ideologia tradizional atzerakoia dauka. Alde moralaren garrantzia, travesuras de 2 conejillos, konejutxoak, bai? Que reciben una buena lección de la mamá coneja, orduan, gurasoen obedientzia eta bar. Itzulpengintza esan bezala giltzarri da, bai? Pasarte konkretu dudagarriak itzultzen dituzte, lektoreek, irakurleek, egokitasuna baloratzeko. Ez osorik, baizik pasarte konkretuak. Batez ere, beraien argudioa demostratzeko. Irakurleak laburpenak eta itzulpenak eskaintzen ditu eta arazoak detektatzen. Badira euskerara burutako itzulpenak ere kontuan hartzen dira, deigarria da itzulitako lanen portzentaia euskal liburugintzan hau da, artxiboan dauden itzulpen txostenen parekoa dela, hor bai errespetatzen da, portzentaia, aztertu egiten ditu irakurleak, dana irakurleen eskuti pasatzen da. Eta erreferentzia da beti gaztelaniazko testua. Zue pentsazazu ez zer dan zentsura egitea eta literatura ondare guzti bat, itzulpenen kasuan, baloratzea beti gaztelaniara begira. Hau da, baldin badaukazu, demagun, ez dakit, ipuin tradizional baten itzulpen bat gaztelaniaz, itzulpen hori hartzen da ontzat, euskarazkoa ondo dagoen baloratzeko. Beraz, gaztelaniara begira. Adoz, hizkuntza hegemonikoa, zein dan argi. Oso politia da ikustean nola presentatzen dituzten euskal editorek itzulpenak askotan kolax moduan, testuen gainean pegatuta itzulpenak, eskuzirrimarratuta, aldan moduan, ez? Itzulpenetan hankasartze itzelak daude, adibidez hemen cuidadores saindu bezala itzultzen du, eta lasai gelditzen da, edo le hablamos, jartzen du diogu, gugu, ez da laklaratzen gehiegi euskal irakurlea, katastrofe bada. Gure webgunean, Juan Mariren eskutik,
eta Juan Mariri gorazarre egiteko, eta berak ikertutako lanak kontuan hartuz, Euskal Edizioaren munduari eskaintzen diogu tarte handi bat. Aurkeztu genuen Gipuzkoako Foru Aldundian, hemen gaude dano pozik, Editeus proiektua dago, bai? Orduan, batez ere editorei eta editoreen gaineko ikerketa burutu nahi dugu, eta Euskal Liburugintzan diharduten editore eta argitaletxei 19. mende, 20 eta 21. mendekoei. Noski, Juan Mariren lanak aintzat hartuta. Fitxa eta informazio garaikidea, bai? Sarean egindako proiektu bada, eta sarean dago dena. Beraz, hori baloratzen dugu, eta bereziki lankidetza egiten dugu Zesikeko Pura Fernandez ikertzaileak, bera dauka Editores y Editoriales Iberoamericanos portal erraldoia, eta hor gaudegu, nolabait, hause da portala, Euskal Edizio gintza, Euskaraz eta Euskarari buruz egindakoa. Hiztegi bat eskaintzen dugu hemen, Euskal Editoreena, tortxe daukazue jakinen fitxa, esate baterako, dana dago sarean, eta gero daukagu multimedia gune bat, ilusioa egite zigun, 16 elkarrizketa eskaintzen ditugu, Euskal Editore ezagunei. Leopoldo Zugaza, Michel Verdes, Zelaieta Gorka Arrese, Xabi Mendiguren, Idoia Estornez, Ibon Sarasola, Arantxako eta Bizkaia, Jose Mari Iriondo, eta besterenak, bai? Eta dana jetxi daiteke, eta da, nolabait Euskal Liburuaren historia bat eskaini nahi dugu. Eta baita ere, ikerlan bat, sarean Euskal Edizio gintzaren hastapen ikerketak. Hemen ere, ez ditu zenbatu, baina ez zenbatu. Juan Mariren ikerlanetatik abiatzen gara, eta gure ekarpena egiten dugu dela antologiak ikertuz, dela bibliodibersidadea ikertuz, dela itzulpengintza ikertuz, dela azalak ikertuz, eta edo argitaletxeak ikertuz, edo edizioaren historia. Eta bukatzeko, Juan Mariri txoko bat dedikatu genion, gure webgunean, gurekin egotea nahi gendulako, betiko, eta txoko horretan, xumea da, txokoa, oso xumea. Daukazute Juan Mariren biblioteka deitu geniona, Ana Gandarak egin zuen biobibliografia. Orain jarriko dugu jakinera esteka doktore tesia hortik tak joan eta jetxi dezaten, biblioteka hortan. Juan Mariri elkarrizketa luze bat egin genion Anea Arrastoak eta biok Usubilgo potxoenean, 2 ordu terdi egontzan, izan behar zuen ordu erdikoa, baina 2 ordu terdi eta moztu geniolako, eta zoragarria da elkarrizketa hori, eta, hortxe daukazue, eta gero, bere obrari buruzko ikerlanak, bai? Orduan, badakit 20 minutu pasa ditu dela, ez zait gustatzen ja denbora gehiago pasatzea, YouTubeen daude ere bideo hauek igota. Bideo hau bereziki interesgarria da, ze horritz egiten du transmisioaz, eta aurreko belaunaldiarekiko euskal kulturan egon zen ahazturaz. Berak esaten du, responsabilidade handia daukagula, ez da bakarrik ondarea jaso, baizik ondarea erabili, errepikatu, gazteei ikertarazi unibertsitatean, adibidez, eta esparru guztietan, baino guk esaten dut gurean daukagu izugarrizko ardura. Katea ez da eteten, baldin eta ez bada errepikatzen bada. Esandakoa aintzat hartzen bada. Eta hori izan da ikertaldetik egin diogun, eta egiten jarraitzen dugun nolabaiteko aitormena Juan Mariren obrari. Eta eskerrik asko.